Kaixo, gu STRGA eta nor da challenge egingo dugu. Nor da parrandazaleen? Landertzu, dudarik gabe. Bai, asko gustatzen zaizu. Nork ematen du denbora gehien mugikorrarekin? Iker Bila. Community manager. Eta, bueno, eskerrak. Eskerrak zuentzat. Niretzat ez hainbesti. Nor da taldeko perfekzionistena? Makina. Bai, osea, danarekin oso denbora gutxi, daramagu, eta egia da super Bai. perfekzionista zarela. Eta nor da taldeko xurrena? Hostia! Buah, eski ez dakit. Venga, jarriko dugu kanpoko norbait. I love you so much. Musutxu bat, Barcelona. Oian, dano garri. Bai. Nor iristen da azkena entxeguetara? Ez dugu entzaiaten, tío. A ber, gutxi baina entxeratzen dugu, tío. Nik jarriet, Lander edo ni. Landerrek lana dakalako eta ni, bueno, autobusez juten naizelako. Fijo, edo Baina superrera kanpoko- joan naizelako. Edo lotan zaudelako, askotan. Bai, también, bai. Apur bat, hartz perezoso baten modukoa, ba. Pillo gustatzen zaigu loitxa, tío, es lo que hay. Nor aserratzen da gehien? Holanda, benetan Iker aserratzen da denbora guztien. Denbora guztien. Baina ez bordea naizelako, osea. Ez. Zakit zergatik, baina egia, igual naizela apur bat irasciblena, ez, taldea. Baina, bueno, asko maite zaituzte. Bai, bakigu. Nor da superstiziosoena? Buah, aldatzen goet, hola garrikoet. Baloiak botaitut kanpora, Osea, botaitut kanpora apur bat. Netzako superstiziosoena izatea da, pues ez dakit energietan ez dela pentsatzea edo, ez dakit. Bea, berez ikuste zute hemen malotea bezala mian da moñino bat eta mistiko bat. Bueno. Ni jarri dut Xabi delako kontzertuetan normalean dagoena pentsatzen beti, hori zerbait apurtuko dela, errepostu guztiak alboan izan behar ditu, konprobatzen ditu gauzak 1000 aldiz kontzertua baino lehen, eta horregaitik. Nork ligatzen du gehien? A ber, nik pixka por deskarte indet. Ba, deskarte ez, argita garbi. Bateri jolik, eidantzari... Claro. Es que lo tiene todo este chico, lo tiene todo. Menos dinero. Nork du parranda baten ostean egindakoa ez gogoratzeko aukera gehien? Eta irabazlea Lander da. Ze garbantzu arraro inozu. Ya, tío, ez dakit, monigo, oi, mitiko emoji, tío. Hori da Lander parranda eta gero. Bai, mitiko emoji, tío. Gehiagi gustatzen zait farra botatzea honetan. Nor zaintzen da gehien? Sin duda. Ba, bai. Bai, Holanda. Ni naiz 80 urteko amona bat. 19 urtekin, osea, hola da. Naiz atetzen farran, nago denbora guztin bata batekin hola, kalefaktorea gertu. Gauza bat da hori egitea eta beste bat zaintzea. Zaintzen zara? Batzutan aztuite zait, pino. Garrantzitsua da. Bale, listo. Honeaino challengea, espero dugu gustatu izana. Eta, bueno, gure azkeneko singela, Kaldu ez baduzu. kanpoan da. Beraz, entzun oso kanta bailongoa da. Oso ondo pasako zuen bideoklipa da superpolita. Ez da izan, esan. Pare dago. Bai. Eskerrik asko. Iasker. Gazte.